Baso izango zara gaur gure Marianna, gure Marianna izango zara, gure italiarra izango zara. Marianna, eta zer prestatuko diguzu? Bueno, gaur prestatuko dut pasta fredda. Pasta fredda? Bai, esan du fredda? Pasta hotza. Pasta hotza? Bai, pasta insalata bezala, baina pizka desberdina. Hemen ari gara ikusten osagai batzuk, dieta mediterraneoaren oinarria direnak, ez? Bai. Ze osagai erabiliko ditugu? Pasta fredda egiteko? Pasta hau da fusilli izena dute. Fusilli? Fusilli, bai. Eta zer berezitasun du pasta horrek, fusilli? Barkatu? Zer berezitasun, zergatik da? Ez forma. Forma, bai, forma. Fusilli da forma? Hau fusilli dira. Hala sinfin bat bezala, ez da? Bai, esango balitzu zala, roska bat bezala? Gero, rukula daukagu, tomateak, noski, oliba beltza, atuna, eta, bueno, oliboa, barkatu, oliba olioa, gatza, eta mozzarella. Mozzarella. Baina mozzarella hori da, mozzarella benetakoa, ala, ze hor ere badago, ez da? Mozzarellaren inguruan ere badago leyenda, ez? Bueno, leyenda, badaude bi mozzarella mota. Mozzarella, behiaren mozzarella, hau da adibidez, eta gero bufalaren mozzarella. Eta bufalaren mozzarella oso goxoagoa da. Eta normalean bakarrik jaten da. Mozzarella bufala. Bueno, azteko, ura hartu behar dugu... Hartu. Eta, pasta egozteko. Bueno, hasi da irakiten dura, botako dugu pasta? Bai, igual erdia. Erdia? Bai. Erdia botako dugu. Berrogeita gramo. Pizkara bera. Horrela? Pizka bat, gehiago. Gehiago. Hola, bai. Horrela zen. Gatza pizka bat botako dugu. Bai. Bueno, pizka bat. Bai. Gustora, bai. Ura kantitatearen arabera. Beldurri gabe. Bale, eta orain, moztuko ditugu tomatea eta oliba beltza. Bai. Olibak xerratan, ezta? Xerra finetan. Eta tomatea ere bai, xerratan? Ba, ez... Laukitan. Laukitan, hori da. Bueno, eta gero... Baratxuria ere moztu behar dugu. Bale. Pasta zenbat denbora izan behar da egozten? 7 minutu. 7 minutu. Pasta italiarra da ala ez, jatorriz? Bueno, guretzat bai. Batzuek esaten dute txinatik eraman zutela italiara. Txinatik etortzen da, baina gero guk elaborazioa desberdina eta guretzat gurea da. Bueno, torren botako dugu tomatea, baratxuria eta oliba beltzak bol batera dena. Bai, eta mozzarella. Eta mozzarella ere bai. Baina ez bufaloarena, ez? Ez. Ai, ama, erdiak erori zaizkit, ai, ama, hau fundamentua. Mire, amak ikusten hau, esango du. Hau da, hau. Mozzarella ere xerratan moztuko dugu. Bai, nola da? Bai. Bueno, tomate bezala. Laukita. Eta atuna pizka bat. Bai. Botako dugu atuna. Bai. Uf, nila nago. Gozetuta, era bat. Eta dena nahastu egingo dugu, ezta? Dena nahastu, gatza pizka bat. Eta olioa. Gatza eta olioa. Ez dakit banik italiarrek estetika hainbeste zaintzen baduzue, Garmenek eman dizkizun eskularru hoiekin oso txukun sentituko tezaren, Berorako eskularru horiek. Kanaria prestatzeko onartzen da. Onartzen da, horretarako bai. Bale, bueno, bai. Hartu eltzea, orain egingo dugu pastari ura kenduko diogu. Bai. Hala. Eta ben nahaztu egingo dut, ezta? Bai. Eta orain dena nahaztu. Bai, nahaztu. Italiako... Jateko. Italiako plater tipikoa. Zergatik aukeratu duzu platera hau, Marianna? Nork erakutsi zizu? Erresa da egitea, eta gero freskoa da, urarako ondo dago, eta, bueno, guk asko jaten dugu etxean, uraran, bai. Bueno, ba, mentxe.
aurtengo azken Sabel Travela Italiara.